Urrengo saioa Agurtzane Elordui eta Jokin Aiestaranek egingo dute. Euskal Hizkuntza eta Komunikazioa Saileko irakasle eta ikerlariak dira biak EHUn. Soziolinguistika arloan ari dira ikertzen eta bereziki gaztei lotuta. Eta justu ona ekarriko digutena Instagramen oinarritutako ikerketa bat da. Eta gazteek sare horretan nolako praktika linguistikoak dituzten eta nolabait beraien irudi digitala edo nortasun digitala nola, ez, uztartzen duten praktika linguistiko horiekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure Idorre. Gure aurkezpena. Bai, egunon guztioi. Eta eskerrik asko antolatzaileei gonbidapen honengatik. Bai, gure aurkezpen honetan, bueno, galdera planteatu duzue zer behar duten gazteek eta nik uste dut guk ez digula erantzungo galdera hori, bai, zer behar duten. Guk ikerketa baten emaitza, bai, azaltzera gatoz, eta gehiago saiatuko gara ulertzen sare sozialetan gazteek zein erabilera linguistiko egiten dituzten, zein jokaera linguistiko dituzten, ez? Eta horre euskarak zeleku daukan. Bai? Izan ere, sare sozialak nor bere identitatea eraikitzeko funtsezko erakusleio bihurtu dira, gaur egun, ez? Gizarte mediatizatu honetan, eta hori hala da batez ere gazteen kasuan, denok dakigunez, ez? Instagramera igotzen dituzten argazkiek, ez ezik, argazki horien azpiko mezuek ere nabarmenke eragiten dute saretan eman nahi duten irudi horretan, ez? Sare sozialetan sortzen dituzten identitate horietan. Hain zuzen ere, sare sozialek gazten identitate sorkuntzan duten garrantziak eraman gintuen 2018an gaztesare ikerketa proiektuan abian jartzera beste 10 ikerlarirekin. Gazteek sare sozialetan egiten dituzten autoestilistikoak ikertu ditugu gaztesaren. Baita auto hauen oinarrian dauden ideologia linguistikoak, ez? Gonbidapena luzatu zigunean Idurrek, azaldu nion bezala, guk gure ikerketak ez du aztertzen euskara asko gutxi erabiltzen den. Bai? Euskara noiz zergatik, zertarako erabiltzen duten baizik. Ze esan nahi dute, duen euskara erabiltzea gazte horrentzat. Bai? Ze euskararen baliabideak eta baliabide ezberdinak. Nolabait urratzalean den praktika linguistiko hori aztertzen dugu eta baita haien diskurtsoak, baina gazteek eraikitzen dituzten diskurtsoietatik eta praktika horietatik, bai, guk nolabait izebergaren azpiko zati hori erakatu nahi dugu, bai? Zentzu horretan, ez? Azken urteotan, nolabait zenolako ideologiak dauden horren atzatik, bai? Eta zentzu horretan, ideologien inguruan, azken urteotan, euskararen inguruan egin diren ikerketen ildotigoaz, ez? Urla, jaki urlak azitakoetatik, ez dira morrortuan, Ortega, Jone Miren Hernandez, Miren Artetxe eta beste askok abiatu dut iustenak. Bai? Berga. A ber, orain ondo funtzionatzen duen. Bai. Gaztesareren kasuan, Jokinek eta biok urte hauetan, sare sozialetan, praktika horren azpian dagoen erabilera araugintza. Zer normatibitate dagoen hor, ez? Aztertu dugu eta gu gaur hiru galderari erantzun nahi diogu, ez? Hor dituzue galderak, ez? Nola eragiten du sare sozialen testu ingurua gazten posizionamentu estetikoan eta ideologikoetan, bai? Zer ezaten digute gazten praktika linguistikoek, hizkuntza praktikek gazte horiek partekatzen dituzten ideologia marko ez eta sortzen dituzten identitate ez. Eta azken galdera bat, oraindik gehiago dela nolabait gogoeta bat, bai, aldaketa ideologiko baten zentzurik atzeman daiteke gazte hauen jokaeretan. Galdera horiei erantzuteko, gaztesaren lau neskaren kasuan jarriko dugu gaur erreta, bai? Jokinek azalduko izu hobeto, haien zoslaiak eta, bai? Gaztesaren eta neska diadanak,
Bai, eta Gaztesaren parte hartu zuten 30 voluntarioetatik bakarra zen gizonezkoa. Bai? Eta zalantzarik gabe, ba, voluntarioak neskak izatea, ba, ez da kasualidade bat, eta ideologia linguistikoekin ere oso loturik dago, ba, jo Lorea Agirrek eta Idu Orezkizabale, Jon Miren Hernandezek, Jaime Altunak, Miren Artetxek, beste askok erakutsi duten bezala, baina gure gaia ez da gaurkoan hori, eta gainera guk horretan zakondu nahi dugu hurrengo proiektu batean. Gure... A ber, ba. Ah. Oh! Azkenen gora joan da. Bai. Uztot? Ai, ama maitia. Bueno, a ber. Gure ikerketa epistemikotik hasteko, bai, gure lanak praktikan jartzen du arreta, esan dudan bezala, eta sinisten dugu ideologia praktika estilistikoaren muinean dagoela, ez? Eta horri jarraitzen diogu Penelope Edgarri, bai, berak defenditzen duenean, ba, mugimendu estetiko badagoen bakoitzean, ba, gizarte interpretazioa dagoela, eta hizkuntza elementuen esanaiaren interpretazio komun batetik abiatzen garela neurri batean, bai, gero estilizatzaileak bere posizionamentua ere baduela, ez? Edgarrek soziolinguistikaren hirugarren olatua deitzen dio honi, ez? Eta hor kokatzen da gure ikerketa, ez? Eta nolabait banakoan jartzen dugu arreta, baina banako horren ez zera praktika edo autoestilistikoetan, baina kasu, gaurko kasuan, ba, launeska hoien kasuan, bai, baina banako baina banako horiek partekatzen duten esanaia, zentzua, interesatzen zaigu. Bai, ze arau marko dago, ze interpretazio gida dituzte gazte hauek. Bai? Bueno, arau komun hori horiek funtzeskoa diako ez zio eta integrazio sozialerako, bai? Eta Jan Blomarrek ohartarazten digunez, ba, testu inguru sozial horretan legitimazioa lortzeko ere, bai. Arau hoiei jarraitzen diegu gure gizarte taldetako kide normaltzat hartuak izateko, bai? Konpartitzen ditugu, nolabait guk ikertzen ditugu arau horiek, ez? Nolabait konpartitzen ditugu horiek. Baina Edgarren esaera, oza, zera, adierazpen horren bigarren zeran ere hartzen aldean ipintzen dugu arreta, posizionamienduan, bai? Alegia, estilizatzaile gisa, eragile giza, gazte hauek, bai, zer nolako posizionamentuak hartzen dituzten. Eta zentzu horretan, asko interesatzen zaigu, ahotsa kontzeptua, bai? Ahotsa kontzeptua, Mikhail Bakhtin errusiar filosofoaren eskolatik hartu du gaur egun soziolinguistikak, eta gehia esateko, ba, garrantzia handia hartzen ari da, bai? Ahotsa, ninguna gauza asko izan daitezke, baina ahotsak azpimarratzen ditu unean uneko asmoa, pertsonalitatea, mundu ikuskera, bai? Beraz, du ahots bakarra. Ahots bat baino gehiago daukago. Eta guztiak erabiltzeko, hainbat baliabide semiotiko erabiltzen ditugu. Instagram esatetako, ba, estetika bat, jantziak, koloreak, bai? Eta zalantzarik gabe, hizkuntzaren baliabideak ere bai. Ahots horiek eraikitzen ditugu, bai? Hain zuzen ere, ahotsen zera, baliabideen bitartez. Onaino apur bat, ba, gure teoriaren edo gure ikuspegi teoriko metodologikoaren bueno, zirriborro bat, bai? Jar dezagun onain arreta sare sozialetan, bai? Zein dira sare sozialen testuinguruak ezartzen dituen muga, baldintzak, aukera horiek, bai? Eta kosu honetan, ba, Instagramen testuinguruan ipiniko dugu, bai? Instagram denok dakizuen bezala, argazkiak eta bideoak partekatzeko sare sozial bada. Instagramek hainbat aplikazio ditu bere barnean, ez? Ba, timelineko argitalpenak, reelak, istorioak, bai? Guk aztertu ditugu timelineak eta txatak. Nolabait esateko, publikoa izan daiteken hori eta guztiz pribatua den hori. Bi alderdiak asko interesatu zaizkigu, bai? Hain zuzen ere, ba hori, ez? Trastienda eta agertzen dudana, bai? Timelineetan Tailain baten adibidea duzu hor, bai? Gaztesaren korpusetik ateratakoa, bai?
Eta hor igotako argazkiek, ba, bueno, bere testu laburrak dituzte, bere nartzuna komentarioetan, bai, argazkiekin zer ikusia duten komentarioak eta dia, bai. Horrez aparte eskuinaldean, ba, ukazue, ba, zuzeneko mezu bat, ez? Hori da zuzeneko mezua edo mezu horretan, ba, ba, normalean izaten dira, ba, zera, ez? Elkarri jarraitzen dioten erabiltzaileek, ba, bata besteari pribatuak diren mezuak bidaltzen dizkiote. Osea, hor, nolabait ja pribatuzunun batean geratzen dira eta askotan lagun urkoi bidalitako mezuak dira. Bai? Gauza asko esan daitezke zare sozial honen eta zare sozialen inguru normatibitateaz, ez? Zer den hor arau, zer da norma, bai? Baino bi nabarmendu nahi ditugu, bai? Batetik, sare sozialen praktika digitalaren normatibitatearen lehen ez, eta ezaugarri garrantzitsuena superdibertsitatea da. Bai, superdibertsitatea du, superdibertsitzi erabilizan da gehien bat, ba, iriko eleaniztasuna eta korrente multikulturalak aztertzen duen soziolinguistikak erabili du, ez? Eta hala ekarri da bai sare sozialen zera, ez? Nolabait, konparatu dira sare sozialak, ba, Londres bezalako hiriek irik baten egitura soziolinguistikoarekin, ez? Bigarren zaugarri bat, superdibertsua dia, baina ez da kaosa. Bai? Hori da, hain zuzen ere, ba, arau marko bat baino gehiago dago. Ez dago arau marko bakarra. Hor, normalean erregistroa erabiltzen dugu soziolinguistikan, ez? Erregistroa, ze erregistro bat lotzen dugu nolabait erabilera eremu batekin, bai? Gu berriz nahiago izan dugu Jan Blomarrek planteatzen duen eskala kontzeptua. Zergatik? Ba, eskala kontzeptuak biltzen duelako neurri batean, ez? Ba, erabilera eremua, bai, zer dan, ez? Hizkuntza baliabide bat, bai, elementu bat, ba, zein lekutan norekin, ze testu ingurutan erabil daiteken, bai, baina baita, badago, nolabait ardatz horizontalean, bai, uste dut aldrebes ipini ditu dela, bai, baina, bueno, lan nolabait esateko, ba, balioak, bai, erabilera eremu horrekin eta elementu linguistiko horrekin lotzen dien balioak, ez, ba, elementu bat izan daitekela bakarrik lokala, eta hor duela bakarrik erabilera, edo traslokala, edo landua informala, osea, hori balio horiek ere. Bai? Osea, da, erabilera esparrua baino baita, erabilera esparru horrekin eta ditugun ideologiak. Bai? Eskalien ikuspegiak emaitza interesgarriak eman dizkigu gaztezaren, eta, bueno, eta horiek dira apur bat azalduko ditugunak, eta Jokinek azalduko dizue ba, euskararen barruko aldarenak, eta gero ni itzingo dizue eta apur bat hizkuntzen artekoa. Bai, bai. Bueno. Bai, bueno, esan dugunez, bueno, gaztezareren emaitzek agerian uzten dute sare sozialen da berezik Instagramen konplexutasun semiotiko hori. Eta horri helduko diogu oraintxe, agutzanek esan du, lau gazten kasua kastertuko ditugula, baina lehen da bizi Instagram o gaztesareri buruz irudatu, bizpa irudatu. Bai, proiektu horretatik abiatu zen gazten eta sare sozialen inguruko gure ikerketa, eta proiektu horretan korpus bat, korpus handi bat bildu genuen, 30 unibertsitate ikaslek osatua. Eta zehazki egin genuena, Gurtzanek esan duen moduan izan zen, Instagrameko timelineko ekoizpena eta txatetako ekoizpena ikusi eta aztertu. Bueno, horiek korpus batean bildu eta korpus horietan bueno, alderaketak egiteko eta aukera ematen zigun. Eta bestalde, eta hori da puntu garrantzitsu bat, ikasleekin elkarrizketak eta eztabaida taldeak egin genituen, haiek, libreki esan zezaten, zergatik edo beren autolinguistikoak zein ziren eta zergatik egiten zituzten. Gu abiatu gara haien praktiketatik, baina baita haien gogoetatik ere. Gero gure interpretazioak egin ahal izateko, bai? Orduan, bueno, aurkezpen honetan, ikasle horietako lau hautatu ditugu. Ez, atzeran, bueno, horrela izango da? Ez galrebes da. Horrela da, horrela da. Vale, isura garrero bat. Bueno, hemen ditugu, Maite, Miren, Ainara eta Silvia, ez dira benetako izenak,
Agian ez eta argazkiak. Agian alde egingo diete haien izen bat. Bueno. Eta ikerlana egiten hasi ginenean, 18 eta 25 urte bitartean zituzten, Leioako kampusean ikasten ari ziren, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta lauak komunikazioa ikasten ari ziren orduan. Lagin bezala garrantzitsua da datu horiek ematea. Orduan, hautatu ditugunak ondo moldatzen dira euskeraz denak, bai? Ez da argazki, Euskal Herriaren argazki bat edo, eta komunikazioaren alorreko ikasleak izanik, bueno, gogo eta metalinguistikoak egiteko, nolabaiteko gaitasuna badute. Denek euskararen aldeko jarrera dute, eta Maitek, Mirenek eta Inarak, ba oso euskaltzaletzat jotzen dute beren burua, eta inkluso batzuetan sare sozialak erabili dituzte nolabaiteko aktivismo bat ere helarazteko, ezta? Hiru horien kasuan, euskarak presentzia handia du sare sozialetan, ez da ohiko kontua, ez ordea Silviaren kasuan. Orain azalduko pixka da profilak egingo ditugu ikasle hauenak. Bueno, labur-labur orduan, gure ikasleen zenbait ezaguerri linguistiko eta soziokultural aurkeztuko ditugu, printza batzuk baino ez. Baina, garrantzitsua iruditzen zaigu, ba, pixka bat edozein analisi testuinguruan kokatzeak eta testuinguru hori sakon ezagutzeak duen garrantzia nabarmentzea. Gero interpretazioak testuinguru horren barruan egin ahal izateko. Bueno, hasiko gara gure ikasleekin, badoa? Hor. Ez doa? Aurrera egiten bat? Bai, bueno, Maiteren kasua, bueno, Bizkaiko herri txiki batekoa da, euskara doa Maiteren lehen hizkuntza, etxean gehien erabiltzen duena, gaztelania da bere herriko hizkuntza nagusia, eta bertako lagunekin ere gehien erabiltzen duen hizkuntza. Oso bidaia zalea, lagun asko ditu hemenetan, eta batez ere ingelesez komunikatzen da urrunekoekin, urruneko lagunekin. Anglofilotza du bere burua, sare sozialetan bi audientzia elikatzen ditu, bertakoa eta atzerrikoa, eta kanpora begira irudi kosmopolita eta sofistikatua helarazten du, baina aldi berean tokiko jardueretan oso errotuta dago. Oduan, bi alderdi horiek partekatzen ditu nola bait. Ez dit egiten honek. Bai. Mirenen kasuan, Nafarroako mugaldeko herri txiki batekoa da, etxean euskara eta gaztelania bia jaso zituen, herriko lagunekin eta unibertsitatean euskaraz ibiltzen da, eta euskaraz bizi dela esan daiteke. Ia beti, lanbidez kazetaria da, eta Twitter bidez bideratzen du bere bideokontsumoa, nahiko aktiboa da sare sozialetan, batez ere Instagramen. Mirenek frantsesa ikasi zuen txikitan, eta, bueno, esan dugu mugaldekoa zela, eta lanean ere erabili izan du, denda batean mugaz bestaldeko bezeroekin komunikatu ahal izateko. Eta Instagramen ere tarteka frantsesa erabiltzen du. Ainararen kasuan, bueno, Ainara Gipuzkoako herri txiki batekoa da, etxean euskara eta gaztelania jaso zituen Ainarak ere, eta gaztelaniaz ere sarri jarduten da familiarekin, baina euskara du hizkuntza nagusi egunerokoan, hala herrian, nola unibertsitatean. Medio tradizionala maite ditu, eta horiek euskaraz kontsumitzeko ohitura du. Berandu hasi zen sare sozialetan, eta batez ere Instagramen erabiltzen du, lagunekin jarduteko oso modu informalean, eta nagusiki tokiko testuinguruetan. Gaztetxoa zela, katalanarekiko interesa piztu zitzaion, zeukan nolabaiteko kontaktu handirik, baina katalana interesatu zitzaion, Kataluniako kultura, eta sare sozialetan erabiltzen du katalana, bertako, bueno, taldetxo bat edo egin zuen, eta katalana erabiltzen du sare sozialetan. Bai? Bueno, eta ondoren, Silvia dugu, bai, pasako didazu. Silvia. Bueno, Silviaren kasua, Bilbo inguruko herri txiki batekoa da, gaztelania du lehen hizkuntza, eta eskolan ikasi zuen euskara, jaio eta bizi den herria, nahiko euskalduna den arren, horrelakoak zeratzen dira. Etxean gaztelania besterik ez du hitz egiten, eta lagunekin nagusiki ere bai.
Hala ere urteekin gero eta gehiago jarduten da euskaraz, euskara ingelesa bezala ikasketekin lotu izan du beti. Orain gutxi arte, orain hasi da pixka bat, gauze galdatzen doaz, ez? Medio tradizionalak, hala nola telebista, gaztelaniaz kontsumitzen ditu, eta sare sozialen erabiltzaile oso txikitatik asko erabiltzen ditu, eta oso era kontzientean, baina batez ere Instagram. Nera bezala, Silvia italiara joan zen gurasuekin, oporretan, eta bertako familia batekin, harremanetan harreman estu egin zuen, eta ordutik sare sozialetan italiera ere erabiltzen du, haiekin komunikatu alizateko. Bai, pasako diazu bestera? Ez aurrera, bai. Bueno, hemen ditugu berriro lauak, eta ikusi dugunez, pertsona bakoitzak bere hizkuntza errepertorioa du, hizkuntza errepertorio bat osatzen joan da, denborarekin, norberaren bizi bilbideak taxutua, life trajectory ditzen zaion hori, bloma erte dioenez, errepertorio bat inoiz ez da laua, hizkuntza batean ere ez deno gara desberdin, beti da nabartua eta gora beratxua. Pertsona errealek inguru sozial errealetan izan duten bizitzaren isla den neurrian. Eta bizitzan zehar aldatuz doa errepertorio hori. Guri guztio gertatzen zaigu, kasu honetan ikusi dugu, ezta? Adibidez, Silvia, orain dela urtebete edo Erasmus egitera joan zen, eta hango lagunekin, orain arte ingelesa ez zuen hainbeste erabiltzen, lagun talde bat egin du ingelesa erabiltzen hasi da. Bueltatu da, harremana, bueno, ez da lehen bezain estua, eta bueno, berriro ere gaztelaniaz eta gehiago ekoizten du sare sozialetan. Miren, Nafarroako mugaldeko herri txiki bateko euskeraz bizi da, orain estatu batuetan dago, eta ingelesa sartu du bere bizitzan, eta hori sare sozialetan ere nabari da. Eta alde horretatik, kontuan hartu behar da, lehen ere entzun dugu, digitalizazioak espazioaren logikak disolbatzen dituela, guztiz. Eta horrek areago zabaltzen du norberak dituen hizkuntza baliabideak erabiltzeko aukera. Adibidez, italiera, katalana, hango taldeekin, eta abar, hemen posible izango ez litzatekena segurenik offline egoera batean. Bueno, beraz, erabiltzaileak askotariko hizkuntza baliabidea behar ditu, testu inguru lokal eta translokaletan ibili alizateko batetik bestera, eta abar. Bakoitzak bere repertorioa du edo bere erremintakaxa. Erremintakaxa badaukagu, eta alde horretatik garrantzitsu ez da zenbat hizkuntza dakizkidan. Baizik eta ze erremintakaxa daukan eskura, ze baliabide erabil ditzakedan. Bai? Adibidez, ingelesa hartzen badugu kasu moduan, ba influencer batek edo irudi profesionala eraiki nahi duen batek, ba beharko du ingeles maila altu bat. Gure Maiteren kasuan, esan dugu anglofiloa zela, adibidez bere irudi kosmopolita, irudi sofistikatu eraikitzeko, ba esaten du, berak esana, street style erabiltzen duela lagunekin, eta Cambridge, Academy Cambridge zera ingelesez. Testu inguru formalagoetan eta erabilializateko. Besteen kasuan, txantxetarako, jolaserako, cool delako erabiltzen dute, baina beraiek ez dute erremintakaxan Cambridge Academic edo street style hori, baina badute nola baiteko, beste baliabide batzuk ero badituzte, ingelesa beste modu batera erabilializateko. Euskeraren kasuan, ze erremintakaxa dute? Ikasleek, gure kasu honetan ikasleek, euskara da azken finean gure aztergai nagusia, esan dugu guztiek maila ona dutela. Maite Miren eta Ainararen kasuan lehen hizkuntza euskara da, gaztelaniak batera kasuren batean, Maitek bizkaieraren aldaera bat erabiltzen du, Mirenek nafarreraren aldaera bat, Ainarak gipuzkeraren aldaera bat, eta kasu horietan, adiskideekin komunikatzeko eta euskara da haien hizkuntza nagusia, offline ere bai. Silviak ordea, euskara testuinguru akademikoan soilik erabili du, duela gutxi arte, estandarra bizkaieraren ukitu batzuekin. Bai? Beraz, Silviaren erremintakaxan ez dago euskalkia, edo ez besten mailan behintzat edo berak nahiko lukeen maila horretan. Eta horrek ondorio da ditu, ikusiko dugunez, haren hizkuntzautuan esparru jakin batzuetan. Pasako gara, bestera mesedez? Bai, bueno, eskalen kontu ez jardun gara, orain pixka bat konkretoago edo
zeratuko gara, kokatu gara Instagramen. Sare sozialen testuinguruan esan dugu, ba, erabiltzaileak eskala batetik bestera jauzika dabiltza etengabe. Eta arau eta normatibitate desberdinak dituzten esparruetan barrena. Esparru bakoitzak bere arauak, bere araua ditu, bai. Eta arau horiek markatzen dute kaso bakoitzean zer den egokiena, zer den normala, zer den onargarria. Esparru batean onargarri egoki dena, beste batean agian ez da izango. Lehen esan dugun bezala, ba, eskala terminoak, nolabait, erabile esparruak eta esparru hori atxikitzen dizkiegun balioak biltzen ditu. Horregatik da interesgarria kontzeptu hori. Taulo honetan, Instagrameko tainoari eta txatari atxikitako balioak jaso ditugu, ikasleen diskurtsuetatik abiatuta, beti, bai, ikasleek esandakoa. Gardenkian ikusten duzuen moduan, ikasleentzat, timelinearen ezaugarri dira besteak beste, translokala izatea, iraunkorra izatea, kolektiboa, arretatsua, homogeneoa izatea. Bai? Horiek dira, atxikitzen dizkioten balioak. Txata berriz, lokala da, unean unekoa, pertsonala, individuala, bat batekoa, subjektibitatea ahalbidetzen du, aniztasuna. Bai, horiek dira pixka bat balioak, beraiek esandakoak. Eta hautatutako lau ikasleen ekoizpenean estilo analisiak argi uzten du hizkuntza aukera ezberdinak egiten dituztela batetik bestera. Aldatuko didazu mesedez? Bai, bueno, hemen ezta. Bueno, hemen hauek dira ikasleen autolinguistikoak. Bai, gauza dezente esan litezke, baina garrantzitsuenak, bueno, timelinean pixka bat nabarmenduta daude, pixka bat letra lodiz, pixka bat, zer erabiltzen duten gehien. Eta tainilanean ikusten da joera garbi bat euskara batu erabiltzekoa. Naiz eta euskalkiek ere presentzia nabarmena duen, batez ere Maite, Miren eta Inararen kasuan. Hiru horiek euskalkia darabilte soilik txatean, euskalkia soilik, esan nahi dut. Bai? Ez dute batua erabiltzen. Maitek esaten du esan zuen esaldi batean, batua ez jata uteten. Ez zaie ateratzen. Eta garbi dago hiru horien kasuan. Bai? Silvia da salbuespena, haren kasuan euskarako oso presentzia txikia du sare sozialetan, eta erabiltzen duenean, batua erabiltzen du nagusiki baitan gainean bai txatean. Ikusten dala ere bizkairaren ukitu batzuk erabiltzen dituela. Bai? Silviaren erremintakasan esan dugunez ez dago euskalkia. Eta horrek txatean euskalkia erabiltzea eragozten dio. Bai? Batua euskalkia zer nola eta non erabili, Mirenek, ara zer dioen Mirenek, bueno, jarriko dira, pasako diazu, bai? Mirenen adibide bat jarri dugu, ez aurrera, Miren, ez, Miren, hor, bai. Hortan diferentziatuko nun, lehen aipatu dudan bezala, berrietan bai egiten dut batua zeiruitzen zai gauza bat formalagoa, beti egon behar dena hor. Eta txatean ez dakit, polita idazten dut, bielerekin edo alako gauzak, nire euskalkin. Ez diot begiratzen ez dare euskarari haunitz. Bai, orduan, pixka bat ikusteko nola zetez berdintasun egiten dituzten. Pasako diazu berriro, bai. Bueno, autorien atzean noski ikasleek hizkuntza aldaerei atxikitzen dizkieten balioak daude. Eta balio horiek nabarmen baldintzatu dute haien lingüistikoa. Kasu honetan ikusten duzuenez, bueno, euskalkiari ikasleek tokiko atxikimendua eratzeko aingura gisa hartzen dituzte ikasleek euskalkiak edo tokiko aldaerak. Benetako izatearekin lotzen dituzte, benetakotasuna oso kontzeptu garrantzitsua da haien kasuan, informala, harina, pertsonala, individuala, subjektibitatea, horiek dira ikasleek euskalkiari eta tokiko aldaerari atxikitzen dizkieten balioak. Euskara batua, bestalde, translokala, orokorra, artifiziala, akademikoa askotan entzun ditugu, ez? Horrelako zerak oso barneratuta dituzte. Akademikoare bada, seriotasuna transmititzen du, landua, kolektiboa eta uniformea ikasleen begietara. Pasako diazu, bai? Bueno, Maite, Miren eta Inararen diskurtsoa nahiko antzekoak dira, alde horretatik hemen Maiteren bi aipu hartuko ditugu adibide gisa.
Maiteren kasuan, euskalkiari atxikiteko balioak bizkaierarekin lotzen ditu. Eta esaten du, bizkaieraz egiten dodanean ez dut ikusten irudi hori horren serioa danik. Baizik eta hurbilagoa dan pertsona batena. Eta hori da benetako ni. Bai? Benetako tasunaren kontzeptua berriz. Bai? Orduan, euskalkiaren da benetako tasunaren arteko lotura nahiko garbi dute ikasle hauek. Pasako diazu berriro? Bai? Maiteri, batu egoki iruditzen zaio ala ere, komunikabideetako profesionalaren irudia emateko, bai? Ahotsa eraikitzeko. Eta uste duen batean, da hori interesgarria da, bi Maite desberdin agertzen direla sare sozialetan, etxeko aldaera darabilena eta batua darabilena. Nik esango neuke baina izela apur bat diferentea. Euskara batua erabiltzen dodanean, nik ikusten dut Maite serioago bat. Igual jendaurrean garrantzi handiagoa hartu leiken Maite bat, indar handiagoa espresatzen dauelako. Bai? Silviak esan dugunez, oso euskara gutxi erabiltzen du sare sozialetan. Bai, aldatuko diazu, mesedez? Gutxi timelinean eta apenas txatean. Zer esaten du Silviak? Euskara sare sozialetan erabiltzen badut ikusten du neure burua faltsu moduan. Faltsu benetako. Bai, faltsu moduan. Ni ikusten naiz ez naizela horrelakoa, baina adibidez plasmatzen dudanean zehozer euskaraz ez da esateko. Jo, izan nahi dut euskalduna, jarriko du testu bat euskaraz, aberri egunean ni euskaldunena naizelako. Bai, horrelako komentariok egiten ditu. Bueno, gure lagineko hiztun berria, bere lingüistiko ez ere oso kointzientia da, Silviak eskolan ikasitako euskara akademikoa, bueno, asko aldentzen da, elkarrizketetan behar duen eguneroko edo informala den aldaera horretatik, lagunarteko horretatik. Eta horregatik oso zaila zuertatzen zaio euskara erabiltzea testuinguru horretan. Instagramen euskalkiak erabiltzaren egokitasunari buruz galdetu genionean, ez erabiltzea defendatu zuen. Baina gero, eztabaida taldean esan zuen, aitortu zuen euskalkiak erabiliko lituzkeela gai sentituko, euskalkiak erabiltzeko gai sentituko balitz. Bai? Bueno, pasako diazu, bai? Bueno, hemen beste adibide daukagu, batua eta euskalkia zer diren, garrantzitsua dau zeratzea, etengabe aldatzen dela interakzioan. Horrenik aldaren arteko mugak ez dira taulan ageri diren bezain zurrunak. Ikasleek idatzizko korpusean egindako gogoeta metalinguistikoan analisiak erakusten du, aldaera bernakulearrean idazkera estilo informal bat negoziatzen ari direla. Eta negoziazio horren adibide garbia da, guztia ez dut irakurriko, baina hor daukazu ezera, ezta? Baina esaten da, patartzaile bat, atxearen erabilera, atxea berriro bueltaka, bai? Zalantzan jartzen ari da txatean. Euskaltzaindiaren autoritatearekin lotzen du, eta guztia desegokia iruditzen zaio lagunekin hitz egiteko. Posestuz batuaz Euskaltzaindia bezala lagunekin hitz egiteakoan batuaz hitz egin nahi. Parte hartzailearen tonua gati, badirudi batua estilo posh edo dotore ustekotzat. Duela, taren ustez gertukoekin jarduteko barne arauak hausten dituela. Bai? Beste parte hartzaileak zalantzan jartzen du atxe izkia erabiltze hutsak batuan aritzera adirazten duenik. Atxeak jartziek ez du sanai batuan aizean nike. Hori ere, bueno. Edo nola ere, agerian usten dute txatean euskara batua erabiltzea desegokia dela haientzat. Adibide horrek argi uzten digun moduan, aldaren arteko mugak interakzioan edo elkarrekintzan negoziatzen dira. Bueno, euskararen barruko aldakortasunaz jardun gara orain arte, pixka bat, eta orain agurtzanek, lehen aipatu duen superdibertsitatearen adibide asko daudenez, hizkuntzen artekoaz hitz egingo dugu. Eskerrik asko, Jokin. Bai, bueno, Jokinek azaldu du, ba, nolabait, eskala ezberdinak eta eskala ezberdinetan erabilerak daudela eta eskaletan antolatzen dabe bai, ez? Arau marko badago nolabait hizkuntzen artekoan, ez? Esan daiteke sare sozialetan testuinguru kolapsoa dela, ez? Nolabait kudeatu behar dutenak, ez? Context collapse deitu dena, ez da? Osa, alegia, Instagramen ba, jatorri geografiko, kultural eta linguistiko desberdinetako erabiltzaileak biltzen dira bai sare bakar batean, eta hor kolapsatzen dira, bai internetetik kanpo zeharo sakabanatuta dauden
hainbat harreman zaretako kideak, bai? Orduan testu inguru kolapso hori ba askotan ba sare sozialetako erabiltzaileek, bai, eta gure ikasleen artean batzuek ere esaten dute ba hizkuntza handiek, gaztelaniak edo inglesak, bai, betetzen dutela nolabait funtzio hori hobekien, ez? Esate baterako gure korpusean ba Silbiak, bai? Ba, Silbia da horren kasua, ez? Beak ez du ikusten, bai? Timeline-etan euskarak lekurik duenek, bai? Argita garbi izaten zigun, gustatuko litzaidake asko, baino ez dut ikusten. Ba, ez da, euskara ez da, sare sozialetarako hizkuntza. Bai? Eta batez ere testuinguru global baterako, ez? Ordan hori hemen ikusten dugu hizkuntzen artean esartzen diela zenbait hierarkia, bai? Eskala globalean zer, bestean zer. Eta baina aldi berean gure lagin txiki honek, ba, gaur ekarri dugun adibide honek, bai, agerian uzten du euskara beste hirurek, xetatrako, ba, timeline-etan nagusiki euskara zera aukeratzen dutela. Beraz, hor posizionamentua da bestelakoa, bai? Gauza bat izan daiteke araua, zein dan normatiba orokorra, eta beste gauza bat posizionamentu hartzen dudanik horrekiko, ez? Eta hori tailnaimetan, eta hain zuzen ere horregatik ekarri ditugu, ze gure ondorioan hain zuzen oinarritu nahi dugu benetan euskaltzaleak diren pertsona horiengan, bai? Tailnaimetan euskara erabiltzea hori bai lotzen dute asko ahots aktivista batekin, ez? Nolabait euskararen bizi iraupanaren konpromisua hitz egiten digute, nire euskara nire hizkuntza da eta ulertzen ez badute, eta hemen oso interesgarria lehen Josuk esaten zuen bezala, bai argudiatzen ziguten, esaten, bueno, nik euskaraz egingo dut eta ez badakite itzul dezatela. Bai? Hor ere euskara batuak hartu du timeline-etan posizionamendu handia, ideologikoa baino baita praktikoa. Ze claro, itzulpena bakarrik euskara batua egin daiteke, osea, gauza asko daude hemen, eh? Baina badago ahots hori, nolabait zateko, bai, nolabait aktivista dena ahots hori, baina baita komunikabietako profesional baten ahotsa. Bai? Kasu honetan esan dugu, ba, hemen danak direla, ordan claro, hor badago beste ahots bat eraiki behar dutena, ze danak kezkitari munduan, bai, bizi dira edo biziko dira, bai? Ordan kasu hoietan eta hor bai argi eta garbi elebakartasunerako joera badago. Elebakartasunerako, bai? Nagusiki euskeraz, baina baita gaztelaniaz eta ingelesez, eh? Oso gutxitan pasatzen dira hizkuntza batetik bestera, bai? Baina eta nik alegina egingo dut, baina ez, pasatuko diazu. Bai, eta berriro, mesedez, berriro. Ai, hori da. Baina, ikusten duzuna adibide honetan, eta alakutsiko dizkizudan bigarren bi adibideetan, ez? Translanguaging praktikak deitzen dira, ez dakigu nola deitu, translanguaging praktikak esan dugu, ze ez dugu nola jakin nola itzuli, eh? Baina, hizkuntzen arteko, nola bai, hizkuntza desberdinen balia bideak hartu eman berean eta esaldi berean erabiltzea, kode aldaketa deitu izan dena, baina bueno, hori baino konplexoagoa dena, bai, hori da, korpus osoan, 90%. Bai, txatetan, bueno, zalantzarik gabekoa, bai? Hor daukazuena, ez? Hemen eztabaidatzen ari dira programa berri bat dago telebistan eta programa horretan ba esaten dute ba Pirritxe eta Porrotxe betiko galleta Maria jokoaren challenge bat ipini dutela martxan, ezta? Eta bueno, ba hori ikusten dugu, ba kolore la rosa ipini diot gaztelaniari, ez? Ba no me jodas, o sea, en fin, eso la de enseñarlo, empezar, o sea, eta bueno, euskalkia da oinarrian dagoena, bai? Zuriz dagoena, baina gero ba hizkuntza kasu honetan ingelesa eta gaztelaniaren zerak. Pasako diazu mesez. Bai, beste adibide hau honek ere, ba kasu honetan ingelesak du garrantzi gehiago eta hau azpimarratu nahi du ze hemen first certificate inguruan ari dira, bai? Batek first certificate egin du eta ordan horretaz ari dira komentatzen, ez? Eta ingelesak parte hartzean asko hartzen du. Hemen azpimarratu nahi nuen unean unekoa dela.
hemen inglesak hartzen du leku gehiago first certificate-i buruzari direlako. Beste momentu batean izan daiteke, bai, joku txalantz bat, bai, eta, osea, segun eta zein dan, eta guk ahotsak horrela ulertzen ditugu. Unean, zer daukat nik, bai, zer eraiki nahi dudan, bai? Ora, bueno, gauza asko izan litezke, bi adibide hauen inguruan, baino oso labur, bai? Umorezko ahotsak eraikitzen dituzte hauen bitartez, bai? Ahots informalak, txantxaskuak, bai? Hizkuntza desberdinen baliabideak horrekin lotzen dute. Pasako diezu. Eta talde eztabaidara, bai? Ze guk egiten genuena esan, hau aztertu, ikusi eta zenbait adibide eman haiei, ez? Eta hau zergatik eta zera, ez? Talde eztabaidan argitzagoen diskurtsoak erakusten zutela umorezko zorkuntzarekin lotzen zituztela, ez? Ba, esaten dute, kaleko hizkera da, euskara gauza batzuek galtzen dute beren grazia. Euskara pasatuta edo ti hori gabe ba ez da iguala. Bai? Berriro ari gara oso euskaldunak eta euskaltzaleak diren pertsonen inguruan, eh? Berriro azpimarratu nahi dut, bai? Bueno, onaino gaztezareren emaitza zenbait orduak egon gintezke eta ondoriotara pasatuko gara, mesedez. Bai, eta urrengoa. Bai. Larri hasiko zara zu ondorioken eta ja amaitzera goaz. Bai, eskerrik asko. Bueno, guk entzuten da, ez? Bai. Entzuten da, ez? Bai. Bai. Guk ideologiak aztertu ditugu ikasle hauen praktiketan eta baita diskurtsoetan ere, haiek esaten dutena. Orain amaitzeko zenbait ondorio azalduko ditugu sarreran plantatu dugun azken galdera honi erantzuten. Zer esaten digute gazteek Instagrameko hizkuntza praktikek eta gazte horiek haien diskurtsoetan agertzen dituzten posizionamendu estetikoek partekatzen dituzten ideologia markoez eta zer eraikitzen dituzten identitateez. Ja pasata dago hemen. Bai. Bueno, hizkuntza praktikak superdibertsuak dira, sare sozialetan araua dena joera hori betetzen da gure gazteen kasuan ere. Superdibertsitate horren oinarria da, ba, input superdibertsio hori ikusi duguna, ez da? Gaztezareko gazteak dira, Copeland soziolinguista galestarrak horiek beste testungo dute esaten duen moduan, soziolinguistikoki orojaleak. Bai? Askotariko hizkuntzak edo aldaerak kontsumitu edo erabili ez ezik, horiek onartu eta positiboki baloratzen dituztelako. Hemen aipatu ditugun adibidez, bai? Superdibertsoa da haien ekoizpena, hizkuntzen artekoa naiz euskararen barrukoa, bai? Lehen azaldu bezala, Instagramen eskalen araberako arau horiek ezartzen dute zer den kasu bat bakoitzean ona, normala, egokia, anormala, desbideratua, best language erabiltzen dute ingelesez ere. Ideologia marko bat baino gehiago hauteman daitezke, eskala translokalak eta lokala kontuan hartuta, eta identitate eta edo ahots bat baino gehiago eskalen arabera. Eta timelineetan, aktivista, kazetaria, izan daiteke ahotsa, neska kosmopolita, bidaiaria, txatetan maizago ahots informala, urratzailea, ahots komikoak, txantxetakoak, bai? Ildo horretan beraz, guk arduratzen dugu gazteek hizkuntzen baliabideak, euskararenak barne, identitate eraikuntza heteroglosiko baten tresnatzat ulertu behar ditugula. Gazteek unean uneko ahotsak eraikitzeko baliatzen dituztenak, bai? Bueno, heteroglosia kontzeptuekin esan dugu, ez? Batzuetan ez dago asmatzerik, bueno, zergatik, ardo zaharra upel berrietan, zaharrak berri, ez alda beti ala izan, esan ditugun gauza batzuk hemen. Neurri handi batean ala da, baktinek termin hori erabiltzen du adibidez, ba, 19. mendeko literaturan ahotsen aniztasuna azaltzeko. Ikuspegi horretatik aztertu zuen adibidez Dostoievskiren obra osoa, bai? Beste hizkuntza batzuetan hizkuntza praktikak beti izan dira heteroglosikoak eta gaur offline erabileretan ere badira, bai? Pasako diazu, bai? Hemen heteroglosia erabiltzea proposatu dugu zergatik eleaniztasun terminoak ez bezala eta Bailik oso ondo dioen moduan
hizkuntzen arteko aniztasuna eta hizkuntzaren barrukoa hartzen dituelako barnean, eta bestalde integratzen dituelako ideologia talkak eta horiekin loturik ahotsak eleaniztasun horren ulerkeran, esan dugu unean uneko ahots horiek, bai? Unean uneko identitate edo ahots horiek une jakin batean izan behar edo nahi duzun ahots aniztasun hori ere uzten du termino honek agerian. Gaztesaren korpusko lagin honek erakusten diguna, hauxe da, ahots desberdinak eta ideologia talkak agerian, gazte hauen praktiketan eta baita diskurtsoetan ere. Jarraian agutzanek, bai, ala da, desberdinak, bai, ahots desberdinak eraikitzen dituzte gazte hauek praktikaile, bai, praktika elebakarrak eta praktika eleanitzak erabiliz, bai, sortzen dituzte ahots ezberdinak, bai? Gure korpusean ikusi gu, tainlaimetan euskarak lehentasunezko lekua duela, aukeratutako hiru ikasleren praktikan, euskara batua eta elebakar, kasu horretan, eta elebakartasunaren inguruan kontzeptualizazio argia dute ikasle hauek, ez? Osea, zaindutzat, jasotzat, bai, euskara batua eta elebakarra horrela ulertzen dute, bai? Euskara batua ganera komunikazio komunitate zorkuntzari buruz hitz egiten digu haien ahotsetan, ez? Euskaldun guztioi zuzentzekoa, baita identitate kolektibo baten tresnatzat, bai? Diskurtsoetan ikusten dugu, ba, euskara haien identitate etnolinguistikoarekin lotzen dutela eta orduan euskal komunitate etnolinguistikoari lotzen diotela den aipamenak etengabekoa dira. Euskaraz egiten dute euskara naiz, euskalduna naizelako, bai? Tainlaimetan eraikitzen duten aktivistaren ahotsa ere horren bitartez. Sarritan karga morala ere karga moral askoren erreberberazioak entzun ditugu, bai? Guk egiten ez badugu etengabekoan, bai? Euskara bestalde ba tokiari oso lotua da. Familiari, lagunei, kuadrilari, ez? Silbiak ere oso gutxi erabiltzen du euskara eta baino hemengoa naiz eta euskara hemengo hizkuntza da azpimarratzen digu, bai? Nolabait identitatean deldi etnolinguistiko horien oinarritzen dira. Txatetan euskara euskalkia da, esan Jokinak esan duen bezala, eta benetakotasunari lotzen zaio, bai? Nere benetako ni hori esaten dute, bai? Euskalkia lagunartekoa da, familiakoa, eta oso ikus daiteke diskurtsoetatik oso natiboa, bai? Badirudi ganera ba, euskalkiak eta benetakoa lotura horrek, bai, eta hau garrantzitsua izan zaigu, ba, mugak ezartzen dituela sarritan eskolan ikasitako euskaldun batek hor parte hartzeko, bai, Silbiaren kasua esate baterako, ez? Hor normatibitate horrek ez ditu bakarrik hizkuntzak eta aldaerak jerarkia batean jartzen, baita istunak ere bai. Baina askotan euskalkia praktika eleanitzetan zertatzen da, bai? Eta ikusi ditugu adibideak eta orain eztabaidetan bai bakarrik bai esaten dute, ba nire justifikatzen du esan esken euskalkian aunitzetan gertatzen da hori, bai? Eta beste batek esaten digu Maitek, ba sartute dau kolokialismo horretan. Eta azpimarratzen dute behin eta berriro, baina hori hizkuntza guztietan egiten dugu, ez bakarrik euskaraz. Bale, urrengo gardenkia, eta esaten dute, ba, eske bertzek ere ulertzen dituzte, bai? Eske momentu batean, ba, grazia bat egiteko, oza, igual du, bai? Eske igual du, ulertzen dizute. Identitate heteroglosikoari buruz ari gara, ez? Eta hemen ikusten da, bai, askotan, eta Jokinek aipatu duen benetakotasunaren kontuaz, bai, askotan legitimazio estrategia gisa erabiltzen dute hizkuntza batetik bestera joatearena, ez? Benetakoa izateko ezinbestekotzat jotzen dute, bai? Zer esaten dute itzulpena, bai, urruntzen dela benetako horretatik. Hemen daugago, neska hau zen, osea, euskaltzaleagorik ez dut uste aurkitu zitekenik,
korpus honetan, bai? Bueno, amaituko dugu, bai, mesedez pasatu, bai, hemen ikusten dugu erreferentziak ere heteroglosikoa diela. Hemen neska honek hitz egiten dugu Izaro Andresen inguruan, ez? Ze, eurek, hau ere oso polita da korpusean, ez? Zer referentzi ikusten. Eta orduan kudeak eta elean iztun hori asaltzeko esaten dugu, ez? Nire gustatzen zait Izaro Andresek esaten duen, esaten du, nik idazten dut zerbait hizkuntzak erabakitzen nau ni. Bada asaltzeko modu bat, bai, gure ondoriora, bai, elebiduna gea eta hizkuntza batetik bestera ibiltzen gara inolako zerari gabe, ez? Praktika heteroglosiko horiek aldarrikatzen dituzte, bai? Sare sozialetan ahots eta identitate desberdinen beharra azpimarratzen dute, bai? Eta, pasatu dizu mesedez, bai, hemen ona ekarri dugu apur bat, azkenengo aipu bat, Catherine Wallartena, bai, irutu zaigu oso inte ez darizgarria. Beak esaten du, hau ere, naturalismo linguistikoaren ideologia dela, bai? Ez bakarrik hizkuntza batekin loturikoa, bai? Poliglosikoa da, hizkuntza bat baino gehiago orena. Ez monoglosikoa, baina naturalismo linguistikoaren ideologia bat da. Kusi beharko litzateke ez, hemen lehenesten da agentzia, aukera, malgutasuna, haien diskurtsoetan. Bueno, onaino gure ikerketa, pare bat ohartxo, pare bat gogoetatxo egin nahi ditugu, bai? Oso kontuan hartzekoa gure ustez ikerketa honetatik ateatzen diena. Ez dugu hitz egin, bai, naiz aipuak ekarri ditugu handik eta hemendik, baino oso garrantzitsua da kontuan hartzea euskal gazteak ez direla salbuespen. Bai? Asaldutako guztia gazten joera estilistiko orokorrak dira sare sozialetan. Osea, ikertu dituzte Europan zehar eta Europatik kanpo Jorgensenek, Dauchinek, osea, eske 11 autorek, bai? Ordan nolabaitzeko neurri handi batean, ba bueno, gureak izango ditu bere berezitasunak. Bai? Horregatik ekarri ditu oso euskaldunak ziren pertsonak, bai? Baina fenomenoa nazioartekoa da. Bai? Bigarren gogoeta bat, hemen kontua ez da euskara erabiltzeko gaitasun falta. Edo ez hori baintzat, bakarrik. Edo ez hori bakarrik baintzat, ez? Sare sozialetan eta oroar, ahozko estilo informalean, gero eta indartsuagoa den nazioarteko joera bat da. Bai? Ziurrenik orokorragoa den ideologia aldaketa baten aurrean gaude. Beti izan dira translanguaging praktikak. Baina badirudi aldatzen ari dena dela translanguage praktika hoien aurreko pertsepzioa. Bai? Lehen, erabiltzen den eta nahasten ziren hizkuntzak, baina txapurrea, euskara txarra, ez dakit zer. Baina hauek ez, hauek hori guaitzat, benetakotzat dute. Bai? Praktika heteroglosikoak sare sozialetan komunikatzeko normaltzat jotzen dituzte, baina baita modu identitario eta sortzailetzat aldarrikatzen dituzte. Eskerrik asko denoi, ba, hau zen, zanetzen.